Kaixo, gaur egingo duen platera izangoa arto beltzez egindako krepa salteaturiko kuiatxoarekin eta gazta vegano kremotxoarekin. Baratxuria da txikituko dugu. Eta daukagu kuiatxoa. Daukagu ja zartai bat, tanta bat olio, eta beti bezala hasten gira baratxuriarekin eta segidan botako dugu. Segidan botako dugu, kuiatxoa. Gatz pixkat. Eta salteatuko dugu pixkat, hola. Zortiko gola hemen pixkat kolore hartzen. Gehiegi baino. Orduan orain botako dugu pimentoi pixkat. Zan daiteke gozoa edo pikantea. Naztuko dugu, gautziko hemen minutu bat ezarretzeko, eta ja, ateako dugu kuiatxoa. Badugu kuiatxoa ja, salteatua. Gure galek osatzeko. Gure krepa osatzeko. Eta jaztata, ateako dugu plater baten. Arto beltzez egindako krepa prestatuko dugu, hori Frantzien deitzen diote galet. Orduan, galet egiteko, botatzen dugu hemen irina, arto beltz irina, hau da mandioka almidoia, gatza, eta orain ura. Nahasten dugu. Nahi dugun lodiera lortu arte. Serio. Eta badugu masa prest, galetea edo krepa egiteko. Tanta bat olio, eta paperarekin zabalduko dugu ondo, papera gordeko dugu aispare gerorako. Hemen daukagu masa. Eta utziko dugu hor egosten, minutu bat edo gero buelta emateko. Hor euskatzegu eta buelta emate dugu. Eta utziko dugu hemen alde honetatik egiten, berriz, beste minutu bat, eta ja aterako dugu plater batera. Hainbat krepe egin ditzakegu eta gero hauek izozteko oso errez, oso ondo. Bat bestearen gainean eta gero plastikoz bilduta. Askatzen nahi da, askatuta dago. Hemen dago platera, ba, egoguna da. Hola.
labean sartzeko plaka baten daukagu jarrita gure galetea. Orduan hemen daukagu gazta vegano kremotsua. Egingo duguna da krema hau zabaldu. Frantzin aurkezte dute hola, tonesten dute dute karratu bat, eta hor erdin jarriko dugu kuiatxoa. Eta hau sartuko dugu labean, 180 gradutara, 5 minutu ondo berotzeko. Bueno, bat dugu ja galetea eta dugu labetikan, orduan orain tanta bat obillo. Maldon gatza eta hortxe. Eta dezue gaurko platera.